2050 urtean, gaur egun baino euskara gehiago hitz egingo da Euskal Herriko kaleetan. 70ko hamarkadan sortutako olatuak ekarri gaitu gaur arte, eta atzetik beste olatu bat, beste ur erauntsi bat ez baldin badator, ur horiek pixkanaka atzeraka hasteko arrisku handia daukagula. Egoera serioa da, uste dut handia datorrela. Baina bestetik, handiak egin ditugu orain arte. Nik ikusten dut badagoela hazi bat, badagoela segida bat, gutxienez hau guztia 2050era eta esango nuke 22. mendera ere, nekezia eramateko. Euskal Konfederazioaren helburua edo ametsa hemendik 2050erat biztanleriaren 130 euskalduna izaitea. Comme la France qui est encore très centralisateur, très jacobin, une décision politique forte au plus haut niveau, c'est-à-dire une réforme constitutionnelle. Lo mejor que podemos hacer para la promoción del euskera, para su uso, es tratarlo siempre desde el respeto. Que la ciudadanía lo sienta como algo propio, porque es la lengua navarrorum, es la lengua que es patrimonio de los navarros y navarras. Y desde ahí, avanzar. Mendetan eta mendetan gertatu den bezala, gure historian, naiz eta erronka korapilatsuak izan, naiz eta batzuen eta beste menpekotasunpean ibili, euskarak beti aurrera entzuen, egin du eta egingo du nire ustez. Gezurra badirudi ere, Dubai Arabiako basamortuan dago. Eta bere izenaren jatorriaren teorietako batek otarrain txikia esan nahi duela defendatzen du. Gaur egun ez dakit bertan otarrain asko egongo diren, baina arkitektura garaikidearen sorleku itzela dela argi da. Burj Khalifa etxeorratza kasu. Bere 828 metroek munduko altuena bihurtzen dute. Dubaiko eraikuntzak horren dira altuak, base jauzia praktikatzeko apartak direla. Zale askoren paradisu. Salto egitea ez zaizuela gustatzen? Ba, egizue egan. Orain dela ez horren beste, egan egitea etorkizuneko amets bat zen. Eta gaur egun gure bizitzan guztiz integratuta dugu. 2050 urtera begira, auskalo eraikitzear dagoen etorkizunak zer ekarriko digun. Etorkizuna. Gai potoloa. Ez da, Kike? Urrats txiki bat gizakiarentzat, jauzi erraldoia gizateriarentzat. Kike, aipatu berri duzun hori aspaldiko kontua da. 1969an Neil Armstrong lehen aldiz ilargira iritsi zenean esandakoa. Bai, baina dotore geratu zait, ez da? Bai, ikeragarri. Aizu, eta jantzi hauek ere oso ondo geratzen zaizkigu, Txit dotore. Baina, tira, utzi ditzagun kontu hauek albo batera eta has dezagun saioa. Historian zehar, asko izan dira euskararen desagerpena iragarri dutenak, baina iragarpen euskaldunok hementxe jarraitzen dugu bizirik eta gure hizkuntzaren etorkizunaren alde borrokan. Baina, nola irudikatzen dugu euskararen egoera 2050ean gero eta globalizatuagoa den gizarte honetan? Izaro, horretarako, jaitsi gaitezen ilargitik lurrera eta abia gaitezen errealitatetik. Gaurkoan begirada etorkizunean dugu, baina lehenik begiratu dezagun atzera orain arte egindako bideaz ohartzeko. 1981etik gaur egunera, Bilbok transformazio itzela izan duen bezala, euskarak ere bai. Azken 40 urteetan euskararen ezagutzaren bilakaera zoriontzeko modukoa izan da. Baina erabileraren bilakaeran badago zer hobetua. Beraz, jarrai dezagun urratsak egiten. Gari, Iñaki Jorrebasorekin batera liburua argitaratu berri duzue. Esnatu ala hil. Euskararen oraina eta geroa diagnostiko baten argitan. Izenburu benetan deigarria. Bai, hori zen helburua, izenburu deigarria izatea, euskaltzaleentzat erakargarria izatea,
Ez ditugu hilkanpaiak jo nahi izan, baizik eta gure helburua izan da, euskararen egoera ariketa modurik didaktikoenean, modurik ulerterrazenean, eta aldi berean errealitatea ariketa modurik osoenean islatuko duen lan bat egitea. Bateren batek hala ere esango zizuen, Jontxo, ez alduzue hilkanpaia goizei jo. Bai, baina gonbidatuko nuke barrukoa irakur dezala eta ikus dezala barruan hilkanpai gutxi dagoela, baizik eta akulu gehiago dagoela. Eta akulu horretan zer ikusten duzue? Euskarak behar duela beste bultzada bat? Bai, nabarmen ikusten dugu, datuak azertzen baldin baditugu. Konparaziorako hartuko nuke behar bada hondartza bat, ez da? Hondartza batean olatua iristen da, nolabait hondartzaraino, eta atzetik beste olatu bat ez baldin badator, nabarmen urak atzerantz hasten dira. Esango nuke, euskararen egoera nolabait antzeko egoeran dagoela, ez? Olatu batek ekarri gaitu, 60ko hamarkadan sortutako olatuak ekarri gaitu gaur arte, eta nabari da olatu horren indarra gero eta txikiagoa dela, eta atzetik beste olatu bat, beste ur erauntzi bat ez baldin badator, urroiek pixkanaka atzeraka hasteko arrisko handia daukagula. Begiratu ezagun aurrera, 2050 urtera, zer Odeiertz irudikatzen duzue? Odeiertzen irudikatuko genuke aldaketa fase batean sartzera doala, euskararen indar berritze prozesua, alde batetik aldaketa demografiko handiak datozkigulako, eta bestetik ez genukelako ahaztu beharko azken hamarkadetan ibilbide bat egin dugula, alegia ez gara utxetik abiatuko prozesu honetan. Euskararen ezagutzak ibilbide oparoa egin du, horrekin aurre ikus daiteke gurasoen artean izango ditugula euskara bigarren hizkuntza gisa jaso duten belaunaldiak, baina aldi berean beste jatorri batzuetatik etorriko zaizkigu bestelako hiztunak ere, kasu gehienetan euskararen berririk ere izango ez dutenak, eta gaztelania eta frantsesa jakingo dituztenak kasu askotan. Beraz horrek bestelako egoera batean jartzen gaitu, eta uste dut badaukagula orain arte egin dugunetik ikasteko aukera, bai, nolabait atzokoen ametsak ekarri gaitu gaur arte, eta gaurko ametsa ezinbesteko dugu biharko elikatzeko. Baina aldi berean ametsaz gain esnatzea ere behar dugu. Beraz, amets esnatu bat behar dugula esango nuke. Amets esnatu horri begira, liburuan 10 gako nagusi nabarmendu dituzue. Errepasatuko aldituko banamanan. Ados. Lehenengo lekuan aipatuko nuke, eta liburuaren helburu nagusia hori da, begiak irekitzea. Nik uste, azken urte hauetan, nolabait, badagoela adostasun batez, egoera delikatu batera iristen ari dela euskararen indarberritze prozesua, batek bidegurutza dituko dio, besteak jauzia dituko dio, baina uste dut hor badagoela adostasun bat, aldaketa garaia datoz, begiak irekitzeko garaiak dira. Eta horrekin batera aipatuko nuke gako abiapuntuko gako gisa euskararen egoera ulertu egin behar dugula. Askotan aurreiritzi okerrak sumatzen ditugulako eta gure helburuetako bat ere izan da aurreiritzi horiek nolabait desmontatzea. Hirugarrena. Trinkotasunaren beharra. Aipatu dugu egoera soziolinguistiko desberdinak ditugula, euskaldun gehienak bizi dira gaur egun, euskaldunak gutxiengoa diren eremuetan. Eremuetan trinkotasuna behar dugu nahi ez. Hiriburuetan, alegia. Hiriburuetan eta hirigune nagusietan, hiriburuen inguruan dauzkagun gune oso populatu honetan, nun milaka euskaldun bizi diren, baina bizi diren milaka erdaldunen erdian. Aldi berean eta laugarren erronka gisa aipatuko genuke, nagusi izango den eremuen beharra handia dauka euskarak, eta badakigu azken hamarkada hauetan hor izan dugula hutsune importante bat, arnaskunen galera prozesuarekin oso nabarmen bizi izan duguna. Bosgarrena. Aipatuko nuke, orain arteko ibilbideari balio eman behar digula. Ez gara hutsetik abiatzen, azken hamarkadetan ahalegina handia egin du jende asko, horri esker iritsi gara hor arte, uste dut horri balioa ematea eta ikustea inguruanko hizkuntza gutxituen zer gertatzen ari den hori bera ere kontuan hartu behar dugula. Beste bat aipatzeko, lehentasunetara ekartzea. Nabarmena da, ziklo aldaketa baten erdian gaude, orain arte egin dugunarekin badakigu ez dugula emaitza handiagorik lortuko, gaurko testuingura, beraz lehentasunetara ekarri beharra daukagu euskararen eta hizkuntza politikaren gaia, eta horrekin lotuta aipatuko nuke beharraren gaia. Beharrezten hizkuntza, ezertarako behar praktikorik ez duen hizkuntzak etorkizun iluna daukarako. Azken bia, falta zaizkigu. Azken bietan aipatuko dugu alde batetik atxikimendua. Izan da nolabait azken hamarkadoetan gure gasolina nagusia, gure motorra elikatu duen gasolina atxikimendua izan da, eta uste dut ezinbestekoa dela atxikimendua etengabe elikatzea. Elikatzea eta hori da, jendea piztu egin behar dugu, jendea motibatu egin behar dugu, eta uste dut horretarako muinetik hasi beharra daukagula gainera. Alegia, muinean dauzkagun euskaltzale horiek, euskararen bueltan dabiltzan langile, militante eta ekile horiek guztiak piztu egin behar ditugula, eta horrek berak irradiazio indar bat ekarriko digula pizteari eta atxikimenduari dagokionez. Gu ere horretan ari gara. Animo. Eta azkeneko puntuan aipatuko nuke olatuaren ideia. Derrigorrean olatu berri bat altxatu beharra daukagu. Diagnostikoan ados baldin bagaude, olatu berria elkarrekin altxatzea, uste dut hori dela gaur, hemen eta orain egin behar dugun ariketa. Baina guztion artean euskararen aldeko tsunami erraldoi bat osatzen dugun. Gari, amaitzeko, Unamunotarra zara? Ze esango dizu banik? Miguel Unamuno pentsalari bilbotarrak obra mardula idatzi zuen, guztiz interesgarria. Hezkuntza eta filosofia berritzailea, bere inguruan zeresan handia sortu zuen. Baina, egiari zor, euskara ez zuen estimo handian. El vascuence desaparece rápidamente y además
A nosotros los vascos nos conviene que desaparezca. Necesitamos una lengua de cultura y el euskera no lo es. Es un instrumento complicado y embarazoso. Su caudal léxico es muy limitado. Idazle aparta, bai. Baina eskerrak igarle bezala kaskarragoa zaren, Miguel. Jarrai dezagun gurearekin. Jo, zu orain Euskaltzaindiaren gogoetagunean zabiltza. Bueno, hitzak zozer adierazten du, baina zer da gogoetagunean? Duela urte batzutatik jende asko da esaten gauza asko euskararen inguruan, baina nolabait ikusten zen bazegoela hutsune larri xamar, larri bat, ez? Noragoaz, ez? Nolabait etorkizun ikuspegia falta zitzaigula. Benetan ez ginelari epe luzeko estrategiak sakonpentsatzen. Euskaltzaindia pentsatu zuen hor zerbitzu bat egin zezakela, jarrera politiko desberdineko, lurralde desberdinetako sektore, ikuspegi eta interes desberdinetako jendea biltzeko, eta ariketa bat proposatzeko, hemendik 25 urtera, noragoaz. Eta zein izan litezke euskararen estrategia hildo nagusiak, hemendik 25 urtera egin behar dugun bidea egiteko. Hortako eriketa bada, ponentziak eskatzen dizkiogu gure ustez Euskal Herrian horiek ondoen egingo ditu jendeari, eta nahi duguna da hori eskaini alderdi politikoei eta gizarte eragileei, zerbitzu bezala. Eta nora joan nahi dugu? Ikusi behar dugu nondik gatozen, ez? Orain gaude 60 urteko ziklo batean, aro batean, euskararen bizi berritzea aro batean, euskara batu ikastolak, euskaltegiak guzti hau eginda 60 urtetan. Momentu honetan bagaude ilunaldi kezkaldi moduko batean, 21. mendeak ekarri ditu galdera berriak, eta egin behar duguna da, beste 25 urterako begiratua jarri, eta ikusten da nolabait zentroan jarri litekela euskaliztun osoen nukleo sendoago bat izan nahiko genukela hemendik 25 urtera. Goazen euskaldun osoen nukleo sendo bat osatzera eta horri jaten ematera, ez da, bai herri mugimendutik eta bai instituzioetatik. Etorkizun ikuspegia aipatu duzu. Eta orain arte izan dugun ikuspegitik zer dugu baliagarri edo zer dugu aldatu beharreko? Orain arte kontakizun bezala izan ditugu, nik uste oso kontakizun sendoa izan dugula. Oso aspalditik datorrena, zukera aipatu izan duzu etxeparen gandik datozkiula zera konsigna nagusiak, ez da, 5 urteia. Baina, azken 60 urtetako zikloan esan dugu, bat balio kontakizun bat, balioa dauka gure hizkuntzak. 2, biktima kontakizun bat, baztertu egin gaituzte. 3, etorkizun kontakizun bat. Gure seme alabek, esaten zuten gure gurasoek, izango dute aukera euskaraz bizitzeko funtzio guztietan, ez? Eta 4. pixkat justizia kontakizun bat, ez? Hau, ez da bakarrik hizkuntza bizik, eta herri hobe baten eta mundu justuago baten garraio ere bada. 4 elementuko kontakizun multzo horrek indarra izan du, 60 urtetan egin dugun dena egiteko. Eta orain ez du? Orain ez du, nik ez nituzke amortizatuta emango 4 elementu. Guztet, 4ak behar ditugula oraindik. Baina, batetik ziklo nekea dago, beste belaunaldi bat dago, diskurso batzuk aduldu egin dira, eta elementu berriak behar dira, aniztasunarena, bizikidetzarena, munduan berkokatzearena, landu egin behar da, eta nik uste jende gaitua jarri behar dugula gauza horiek lan. Eta nun ari zarete ikusten erronkarik nagusienak? Hainbat identifikatu ditugu, baina 4 titular eta gero beste 4, azkenean 8 nahiko pareok izan ditez, ez bat lan eremua. Zertarako ibili gara aurrak eta gazteak euskalduntzen sistema moduan, gero lanean erderaz egin behar badut, orduan lan eremua, aisialdi antolatu ere, bai kirola, guzti hori euskaraz plan orokor bat egiteko tresnak jadanik baditugu, aurreldutasun puntu baten bagaude, hezkuntzan ere, bereziki ereduik euskaldunak berpentsatu behar ditugu, edabide sistema ere 80. hamarkadakoa da, pentsatzuz telebista potente bat eukita eta hori aldatu da, eta guk matrize aldaketa bat proposatzen dugu edabide gintzan, gero arnazgune geografikoen plan integral bat ere beharko genuke, administrazioen aurrapasuak beharko genituzke, etorkinen harrera askoz modu sistematikoago egin dezakegu linguistikoki, eta gero teknologia berrietan beste plana zer batzuk. Badaude 8 bat gai funtzeskoak direnak, eta nolabait ari gara, gure aldetik behintzat, ez da? Ponentziak osatzen, eta ustez, etorkizuna nola joan daiteken marrazki batzuk egiten. Jon, eta zuk nola ikusten duzu beraz euskararen botila, erdi hutsa, erdi betea? Nik uste terreza dala, optimista izatea edo pesimista izatea, baina danok abitzen gara, ez da? Optimista kritikoak eta pesimista aktiboak danentzako lekua dago, ez da? Baina ezin duguna egin diskurso arrezak, betiko konsignak, egoera serioa da, egoera, uste dut, handia datorrela. Baina bestetik,
handiak egin ditugu, orain arte. Biak dira handiak, ez da. Uste herri honek, hizkuntza komunitate honek baduela gaitasuna. Beste bada asmatuko dugun elkarrekin lan egiten, eta zeote dauden inertzia gehiagi instalatuak, sektoreetan, eta baina arteko ikuspegi ideologikoetan, eta bar, horiek gainditzen baldin baditugu, nik uste badagoela indarra. Jon, beraz ez gara aspertuko. Ez gara aspertuko. Ez gara gaztea garen. Oantxe zaldek. Zientzia fikzioa jorratzen dituzten istorioak etorkizun hurbil edo urrunean kokatzen dira. Eta euskarak gutxitan jorratu duen generoa izan da. Baina zaleak bazarete, zortekoak zuek. Azken aldi honetan, autore desberdinek gogotxo heldu diote eta gaiari. Horra hor Mikel Pagadiren kasua. Bisita eleberrian, estralurtarrak anoetan lurreratu baitira. Zientzia fikzioa humorerekin uztartuz. Estralurtarrena ez, hau tribukiden bisita da, Sebastian. Vale. Zuk Euskal Konfederazioan lan egiten duzu, bertan etorkizunera begira planteamendu zehatz bat egin duzue. Euskaldunen kopurua 30%ra iristea. Jakin behar da Euskal Konfederazioan helburua edo ametsa, litaike jendarte Euskaldun bat. Ipar Euskal Herriko biztanle guziek Euskara jakitea. Eta nunbaitetik hasteko, gu azken urte hauetan proposatu dugu lehen urratz gisa, hemendik 2050erat, biztanlerien 130 Euskalduna izaitea. Pozgarria izan da guretzat ikustea Euskararen erakunde publikoak xifre hori berriz hartu duela 2 urte atera zuen perspektiba soziolinguistika azterketan. Orain, eskasdeana jakitea EPEk nola eginen du helburu hori lortzeko. Hori eran nahi du hemendik 2050erat 50.000 hiztun gehiago sortu behar direla. Beraz, hori ditzateke gure galdera. Nola egin helburu lortzeko. Jakinez, adibidez gaur egun eskolatuak diren aurren kopuruaren 76 ez duela inongo harremanik euskararekin, hori alde batetik, eta beste alde batetik, eskolunak formatzen dituzten hainbat arloek, adibidez helduen erakaskuntza, euskarazko alxialdiak, euskalako zendegiak, ez dute behar bezalako diru laguntzarik jasotzen, alta eskaera soziala gero eta handiagoa delarik. Beraz, hori ditzateke gure galdera, nora egin finkatutako helburu hori lortzeko. Eta helburu horri begira, Euskal Konfederaziotik zehazki zertan ari zarete? Euskal Konfederazioa 1985ean sortutako elkartea da, eta elkarte horrek biltzen ditu Euskararen alde ari diren elkarte antzu guziak. Adibidez AEK dugu, irakaskuntza Seaska beraz ikastuen federazioa, Bigabai eta Euskalaziak elkarteak, Euskal edabideetan badugu Berria, Euskal Irratia, Kanaldude eta abar. Badugu ere bertsolarien lagunak, Taupa mugimendua, bakoitzari da bere arloan, eta gero Euskal Konfederaziotik helburu hori begira, guk argi dugu hizkuntza politikan jautzi bat hemen behar dela. Eta jautzi hori nola emanen da, hizkuntza politika eraginkorra izaiteko, behar dira alde batetik lege baliabideak eta bestaletik diru baliabideak. Beraz, lege baliabideak dagokienez, ari gira Purkuiv Nolang kolektiboan, Purkuiv Nolang biltzen dira hizkuntza gutxituen alde ari diren elkarte guziak. Elkarteak Europa mailan edo? Ez, hexagono mailan. Hor biltzen dira Oksitanarrak, Bretainarrak, Korsikarrak eta abar. Eta hor ari gira eran bat eramaten, Euskara bezalako hizkuntzak gutituen lege kuadroa hobetzeko. Maleroski Euskara garatzeko legeak ez baitira Ipar Euskal Herri mailan hartzen baizik eta Parisen. Beraz, hori da konfederazioak eramaten duen lehen lana, eta bigarrena, beraz, diru bidei dagokienez, hor badira zonbait urte, ari gira eragiten entxaiatzen, Euskararen erakunde publikoa osatzen duten instituzio partaideak, beren diru ekarpena hemen da dezaten. Jakin behar da, 2017tik onat Euskararen erakunde publikoaren aurrekontua ez dela bat ere emendatu, beti bermailan dela, eta hori traba handia da, beraz, aipatu dugun helburu horri begira. Sebastian, baliabideak aipatu dituzu. Zer eskatuko zenieke hemengo agintariei? Jakin behar da ere, hizkuntza politika edo Euskararen garapena ez dela bakarrik jokatzen EPEN, eta instituzio guziek badutela zer egin, adibidez herriek, lege kuadroa aldekoa izan gabe ere,
herriak hainitz egin dezakete euskara garatzeko, izan seinaletikan, izan eguneroko erabideran, izan agenteak formakuntzara igorriz, beraz, azpimarratzen dugu, hemengo hautetsi guziek, badutera ardura bat, paper bat jokatzeko euskararen berreuskuratze prozesuari begira. Sebastian, laister joko dugu bertako agintarien atea, mi esker, edo hawaiiraz esaten den bezala, mahalo. Mila esker eta beraz mahalo zuri. Berdin. Hawaiiera desagertzeko arriskuan egonik izugarrizko artxiboa sortu dute. 19 eta 20. mendean hawaiieraz idatzitako ehunka egunkariz osatu dute. Bertan idatzitakoak belaunaldi berrien eskura jarriz. Etxegarai jauna, mila esker gu hartzeagatik. Euskal Elkargoko lehendakaria zaren aldetik, non ikusten duzu euskara 2050 urtean? Pour répondre à cette question, il faut se dire que nous sommes dans une situation aujourd'hui assez complexe et les enquêtes sociolinguistiques nous confirment que nous aurons vraisemblablement une stagnation du nombre de locuteurs, voire même une diminution. Tout ceci est tout à fait logique car la démographie frappe le Pays basque comme toutes les régions du monde et le vieillissement de la population est un constat. Le fait aussi que la transmission familiale du basque qui existait encore dans les années 50 se fera de moins en moins. Les locuteurs basques anciens sont moins nombreux, ce qui veut donc dire que tout dépend d'une politique linguistique. Et quand on constate ce qui s'est passé ici à partir des années 2000, où nous avons mis en place une politique linguistique extrêmement importante, on s'est rendu compte que le nombre de locuteurs dans les jeunes générations, justement, a augmenté. Ce qui veut dire que tout ce travail qui a été fait est un travail positif. Il faut le poursuivre, mais il faut même l'amplifier. Si on ne veut pas stagner, eh bien, il va falloir nécessairement avoir un objectif volontariste. D'ici 2050, il faut qu'il y ait 30% de locuteurs au Pays basque. Eta zer egin asmo duzue helburu horietara iristeko? Pour parvenir à cet objectif ambitieux, il nous faudra bien évidemment des moyens. Ces moyens, nous les chercherons, nous les cherchons déjà, en direction de tous ceux qui participent au financement de la politique linguistique au Pays basque Nord. Il s'agit de l'État, il s'agit de la région, du département et de la communauté d'agglomération Pays basque. Nous savons d'ores et déjà que pour parvenir à cet objectif, il faudrait que chacun de ces cofinanceurs, qui est aujourd'hui à égalité, à parité égale, il faudrait que chacun de ces cofinanceurs apporte 650 000 € supplémentaires aux 800 000 € qui sont dans le pacte initial. Cette somme est considérable. À cet instant, l'État n'est pas au rendez-vous. Et sans doute parce que l'État n'est pas au rendez-vous, la région et le département ne donnent pas encore un chiffre définitif. Donc aujourd'hui, nous n'avons pas l'argent nécessaire pour avoir cette politique volontariste. Cette politique volontariste, ça ne touche pas uniquement les lieux d'enseignement, elle concerne aussi les adultes, les cours du soir. Et les cours du soir jouent un rôle extrêmement important. Il nous faut aussi apporter les financements qui permettront aux personnes qui le souhaitent, le soir, dans les gaos scolaires, effectivement pouvoir apprendre le basque. Et puis il y a aussi ce qu'on appelle la pratique sociale de la langue, c'est-à-dire le fait de parler le basque dans les moments de loisirs, sur tous les lieux, en chantant, en faisant du sport, de la pelote ou d'autres pratiques sportives. Et ça aussi, c'est un volet, le troisième des volets, dans lequel nous considérons que la politique linguistique doit être active. Eta hau lortze aldera, indarguneak non ikusten dituzu? Les points forts, les atouts que nous avons ici aussi au Pays basque Nord, sont doubles. Parce que d'une part, il y a de la part de la société civile, même de la population qui rejoint le Pays basque, une volonté de s'intégrer.
on voit beaucoup de nouvelles familles jeunes qui inscrivent leurs enfants dans les ikastolas ou dans les sections bilingues. Ça, c'est extrêmement positif. Ça l'est à ce point qu'on a plus de 50% dans les maternelles d'enfants qui sont dans des sections bilingues ou immersives. Ça montre tout simplement cet engagement culturel, voire politique, de la part de cette nouvelle population. La deuxième chose, c'est que les élus, et je viens de vous dire que la communauté d'agglomération Pays Basque avait voté l'augmentation qui avait été demandée par l'Office public de la langue basque, mais il y a de la part des élus un véritable consensus sur ce sujet. Ce sont des éléments quand même assez positifs que nous avons, donc des éléments forts. La seule difficulté, je l'ai indiqué déjà, c'est qu'on n'a pas le niveau de financement, mais ce n'est pas du côté du Pays Basque que le problème se présente, c'est avec les autres cofinanceurs et en particulier l'État, parce que c'est l'État qui doit donner le ton, qui doit donner le la. Etxegarai jauna, testuinguru honetan, iparraldean noiz izango da euskara ofiziala? Malheureusement, l'officialisation de la langue basque de ce côté-ci de la frontière présente une difficulté. Cette difficulté, elle vient de la Constitution. Et il y a indiscutablement, dans la rédaction de la Constitution française, dans l'article 2 de la Constitution, une phrase qui dit que la langue de la République est le français. Et cette co-officialisation de la langue basque rend nécessaire une modification de la Constitution. Elle est pour nous un casse-tête permanent dans toutes les décisions que l'on prend de devoir expliquer les raisons pour lesquelles nous considérons qu'il faut traduire en basque, mais également en gascon, car je rappelle que nous, à la communauté d'agglomération, nous avons co-officialisé le basque et le gascon. Comme la France, qui est encore très centralisateur, très jacobin, une décision politique forte au plus haut niveau, c'est-à-dire une réforme constitutionnelle. Eta maila pertsonalean nola ikusten duzu euskararen etorkizuna? Moi, je reste optimiste, parce que la société civile, nos concitoyens, sont très attachés à la langue. Et qu'on ne fera rien de significatif au Pays Basque si on ne commence pas par défendre la langue basque, parce que c'est bien évidemment ancré dans la culture et la volonté politique du Pays Basque. Mila esker, Etxegarai jauna. Islandiera ofiziala da, baina ingelesa esparruan hitzetan gaientzen ari zaio. Batez ere mundu digitalean. Hau horrela izanik, adimen artifizialari Islandiera erakusteko proiektua martxan jarri dute. Digitalki desagertuz gero mundu errealean desagertzeko arriskua handiagotu egiten baita. Baizue, ea etorkizunean robot hauek islandieraz komunikatzeko gai diren. Idurre, eta euskarak zer nolako osasuna dauka mundu digitalean? Esango nuke ezagutza aldetik eta gaitasun tekniko aldetik oso ona daukala, eta gainera azpimarratuko nuke horren oinarrian bulkada komunitario handi bat dagoela, ez? Wikipedia horren adibide. Baina Islandian ikusi dugun bezala, bizitzaren digitalizazioa dator hizkuntza minorizatu eta eremu urrikoen kontra. Euskalgintzaren Kontseiluak non irudikatzen du euskara 2050 urtean? Batetik nahi dugu euskara bizi bat, gizartearen gehiengo zabalak bezala, ezta? Eta horretarako zer behar dugu? Horretarako behar dugu euskararen aldeko hizkuntza politiketan jauzi bat gertatzea, segurea bezalako gizarteetan eraldaketa prozesuak aurrera eramateko asmatu dugun biderik egokiena politika publikoak dira. Politika publiko planifikatuak, helburua jarrita, eta hori lagunduko duen bulkada, gizarte bulkada handi bat, ezta? Euskaltzaletasunaren aktibazio bat ere bai. Gizarte bultzada horri begira jarri duzuen martxan batuz aldatu egitasmoa? Sakoneko ariketa bat da,
ulertzen duena gizarte guztiaren ariketa dela, eta horregatik euskalgintzan propio aritzen diren eragileak gainditu nahi izan ditu, eta beste arlotako eragiletza sozialean aritzen diren eragileak gure gana ekarri edo gonbidatu. Eta ze erakunde mota bildu dituzue batu saltatu zen, eta zer suposatzen du horko partaide izatea? Nolabait gizartearen zabaltasun osoa adierazten duten eragileak daude, ezta? Has gaitezke kirol eremuan oso garrantzitsuak diren eragiletatik, Atletik edo Reala adibide batzuk jartzearren, eta beste esparru batzutatik ari direnak, hau da, eraldaketa sozialean oso modu zehatzean, pentsionistak edo feministak, bai? Enpresa mundua ere badaukagu. Hau da, askotan gainera haien artean elkarrizketa eta harreman handirik edukitze ez duten eragileak, eta uste dugu hori ere oso garrantzitsua dela, behintzat euskararen normalizazioaren gainean haien arteko elkarrizketa bat sortzea. Zer eskatzen dion bakoitzari? Azken ekarpena izan da dokumentu bat, proposamen bat, eskaintza esaten dugu guk. Hain zuzen ere, 2050 helburu horretarako hizkuntza politikak, baina zentzu zabalean ulertuta, ez bakarrik instituzioek egingo dutena, baizik gizarteak berak, herritarrek egingo dutena, ez? Nola bidera daiteken, dokumentu batera iritsi gara, haiek entzunda, eta eskatzen dena da, hor adierazten diren konpromisoekin bat egitea eta segitzea. Elkarrizketan eta ekarpenak egiten, bakoitza bere begiradatik zer izango den irudikatze horretan. Beraz, esan genezake aurrera egitekotan beharko ditugula politika publikoak, gizarte eragilera guztietakoak, eta euskalgintza eta gizarte aktibazio sendo bat. Nik uste dut baietz jakina, hor ardura maila desberdinak daude. Dudarik gabe, lehen aipatu dut, politika publikoak direla, interes publikoko egoerak zuzentzeko bidea, baina nolabait hori sendoa izan dadin, eragiletza sozialak ere izan behar du parte, eta azken buruan herritarrek izan behar dute oinarria. Eta esaterako, batu zaldaturen dokumentu horretan, nolabaiteko gonbidapen zehatza egiten zaie herritarrei, euskararen normalizazioaren parte izan daitezen, eta gainera bi ikuspegitatik. Bat, nolabait erantzunkizun zibiko batetik, ez? Ulertuz, euskararen normalizazioaren alde egotea, beste balio demokratikoen pareko jarrera bat dela, ez? Eta bestetik badago euskaltzaletasuna. Eta euskaltzaletasuna da nolabait onaino ekarri gaituena gure historia sozialean. Orduan, badago jendea, beti egonda, eta uste dugu badagola, naiz eta behar bada azken urteetan ez den goraldirik handienean egon, euskaltzaletasuna, posizio politiko hori, bere balioen lehen lerroan daukana, ez? Orduan uste dugu, badela momentua, berriro ere hori adierazteko, bilatu nahi duguna, behar duguna, pizkunde berri bat delako, euskararen pizkunde berri bat, 2050erako, horretarako badaukagu Bilbon, hitzordu bat, nolabait euskaltzaletasunaren aktibaziorako gune izan nahi duena, elkarrekin arnasa hartzeko leku bat, ze batzutan elkarrekin egotea, ez? Eta gure umeztuztasunak konpartitzea ere garrantzitsua da. Eta behar bada, honetan guztian garrantzitsua den, beste funtzio bat ere beteko du Bilbokoak. Hain zuzen ere, erabilera bermatuko den gune bat izango delako. Normalizazio bide horretan dudari gabe beste hanka bat delako, erabilera bermatuko guneak sortzea, garatzea eta zabaltzea. Idurre, eta etorkizunera begira, gu baino gazteagoi ere begiratu beharko diegu. Hori dudari gabe, etorkizuna eta gaztea ezinbestean elkarrekin doazen hitzak dira, ezta? Eta gainera, nik esango nuke, arrazoia beti dela gazteena, arrazoi biologikoa behintzat, haiek izango dira, izatekotan, ez, etorkizuna. Eta ni horretan, egia esan, oso itxaropentsu naiz, ez? Nik ikusten dut badagoela hazi bat, badagoela segida bat, gutxienez, hau guztia 2050era, eta esango nuke, 22. mendera ere, nekezia eramateko. Bagarabi, horrela ikusten duguna. Oso ondo. Gazteek zelan ikusten dute euskararen etorkizuna? Horixe bera galdetzera etorri gara Donostiako irakasle eskolara.
gaurkoan euskararen etorkizunaren inguruko pare bat esaldi botako dizkizuet, bai? Nik 3 baieztapen botako ditut, eta zuek txartel berdea ados bazaudete, txartel gorria ez bazaudete ados. Prest? Hasiko gara. Ea ba, lehen baieztapena. 2050 urtean, gaur egun baino euskara gehiago hitz egingo da Euskal Herriko kaleetan. Gehiengoa desados. Bigarren baieztapena. Etorkizunean munduko joera nagusia, ingelesa indartzea eta hizkuntza gutxituak ahultzea izango da. Gehiengoa ados. Eta 3. baieztapena. Hemendik 25 urtera Europan hizkuntza gutxituen aldeko jarrerak indartu egingo dira. Gehiengoa ados. Beno, mila esker beste behin, eta iruditzen bat zaizu hemendik 25 urtera elkartu gaitezke, ikusteko azkenean zer gertatu den. Txibite Anderea, mila esker, Nafarroko jauregi eder honetako, ateak zabaldu dizkiguzuelako, eta jauregi honetatik nun ikusi nahiko zenuke euskera 2050 urtean? Bueno, bienvenidos al Palacio de Navarra. ¿Dónde vemos el euskera? Pues el euskera en Navarra estará donde quieran los navarros y navarras, porque desde el principio de la voluntariedad y desde todas las ayudas públicas que hay, tanto en el ámbito educativo como en la difusión cultural, tanto en la formación reglada como en la formación de adultos, como digo, el euskera estará donde los navarros y navarros quieran. Baina, zuen aldetik, nun jartzen dituzue lehentasunak edo nun iruditzen zaizu gobernuak eragin beharko lukela? Las prioridades las tenemos muy claras, sobre todo en el ámbito educativo. Si echamos un poco la vista atrás, en los últimos 25 años, personas que hablan euskera ha crecido desde un 10% aproximadamente a más de un 15%. Y sabemos además dónde están esas franjas de crecimiento, que es principalmente en personas jóvenes. Por lo tanto, esto nos ratifica que el ámbito de la educación es uno de los mejores caminos. Por lo tanto, pues que cualquier navarro, navarra que se matricule y que quiera estudiar en euskera, lo va a poder hacer independientemente del lugar de Navarra en el que se encuentre. Formación de adultos, pues prácticamente gratuita. Y luego también todo lo que tiene que ver con los medios de comunicación, en donde bueno, pues hacemos un fomento claro, ¿no?, de una discriminación positiva de los medios en euskera. ¿Para qué? Para que tengan más visibilidad. Y luego también en eventos culturales, por ejemplo, concurso de bertsolarismo, por ejemplo, que hacemos en el Navarra Arena. Bueno, pues darle visibilidad y la voluntariedad de que todo aquel que quiera puede estudiarlo. Eta elkarbizitza sozialari dagokionez, litzaizueke onuragarria irudituko Nafarroako haur guztiek euskararen oinarrizko ezagutza gutxienez izatea? Yo considero que lo mejor que podemos hacer para la promoción del euskera, para su uso, es tratarlo siempre desde el respeto y desde la realidad que existe en torno al euskera en Navarra. Y siempre pongo el mismo ejemplo, y es el mío personal. Yo crecí en la Ribera de Navarra, vengo de una familia que no sabe euskera, mi entorno educativo en la Ribera, cinturónigo. Yo he crecido y me he educado sin ningún tipo de conocimiento del euskera, no tuve contacto con el euskera hasta que no me vine aquí a la universidad. En cambio, ¿zenbat urte? Yo me vine a la universidad aquí con los 18 años. Pero claro, en la Ribera ni siquiera había oferta de euskera, cosa que ahora sí es posible. Si quieres estudiar en euskera, puedes hacerlo. Ahora bien, yo que ahora vivo aquí en la comarca de Pamplona, mis hijos sí han estudiado euskera, porque la realidad social de aquí, el entorno, pues ha sido un entorno en el que he entendido que ellos tenían que estudiar euskera. Por lo tanto, reitero, el respeto, el reconocimiento a las distintas realidades creo que es la mejor manera de avanzar en el euskera. Eta euskaldunen hizkuntza eskubidei dagokienez, nola uste duzu bermatu daitezkeela? Zuen aurreuspenetan badago euskararen legearen aldaketarik?
Creo que también uno de los mayores logros que hemos conseguido, al menos estas legislaturas, con el tema del euskera es la despolitización del euskera. En que la ciudadanía lo sienta como algo propio, porque es la lengua navarrorum, es la lengua que es patrimonio de los navarros y navarras. Verla desde el respeto y desde ahí avanzar. Los derechos lingüísticos los considero garantizados en el sentido de que tú, si quieres estudiar en euskera, tienes la oportunidad de poder hacerlo. Y también tienes la oportunidad de poder expresarte en euskera y de relacionarte en un entorno cultural en el que el euskera es una lengua conocida, reconocida y querida, también por las instituciones navarras. Baina esate baterako administrazioari dagokionez batzuetan gertatzen da euskera erabiltzea ezinezkoa gertatzen dela. Yo entiendo que la propia ley del euskera promueve el uso del euskera, promueve el avance del euskera en la comunidad. Es verdad que siempre desde un principio de la voluntariedad y de la realidad sociolingüística, pero lo que sí nos dicen los datos es que el avance es claro y por lo tanto nos reafirma en las dos líneas que comentaba antes, educación y promoción del euskera. Eta amaitzeko beste hausnarketarik edo egingo zenuke gai honen inguruan? Bueno, desde el convencimiento de que el euskera es una lengua que forma parte de nuestra propia identidad, de nuestro propio patrimonio cultural, creo que el respeto a la lengua tiene que ser básico y el respeto a que cada uno decida cómo quiere avanzar y relacionarse con el euskera. Desde una posición de la institución, promover su uso, su aprendizaje y su difusión. Y creo que con eso, sin ninguna duda, el euskera avanzará y avanzará desde la convivencia. Mila esker, Txibite Anderea, zure hitzengatik eta zure harrerarengatik. Mila esker. Etorkizunera begirako iritzi bilketa honen amaierara iristen ari gara. Adituen, euskalgintzako ordezkarien eta euskal lurraldeetako agintari gorenen hitzak eta hausnarketak jasotzeko Legorreta, Eskoriatza, Ziburu, Baiona, Hendaia eta Iruñea bisitatu ondoren, azken helmuga dugu zain, Bilbo. Eskerrik asko, lehendakari, gure saioan parte hartzeagatik, eta Eusko Jaurlaritzaren lehendakari gisa nun ikusi nahiko zenuke euskera 2050 urtean? Bueno, ez da erresa erantzutea, ze 25 urtera begira normalean beti arriskuak hartzen dituzu horrelakoak planteatzen direnean, ez? Baina nik nire historia pertsonalera joango naiz momentu baten. Nire aitari, nire amari indala 50 urte galdetu baliete, nun ikusiko zuten euskeraren etorkizuna eta bere semeen etorkizuna ziurrenik ez zuten asmatuko, baina gauza bat oso garbi zuten biek. Semeok euskaldun izatea oso importantea dela. Eta aintzuten izan zen erabaki bat hartu. Ikastola batera eraman testuinguru erdaldun batean, Santurtzin eta ezkerraldeko testuinguru hartan. Nik nola ikusten dut etorkizuna, gustatuko litzaidakena da, nire alabak aukera zabalak eukitzea, bere eguneroko bizitza osoa, hainbat esparrutan euskeraz egiteko. Aisialdian, lan munduan, komunikabideak erabiltzekoan, edo sareak, edo ez dakiz egongo da, hemendik eta 25 urte hoietara begira, euskaraz aritzeko gaitasuna eta askatasuna edukitzea. Hor ikusten dituzu beraz lehentasunak, eta lehentasun horiek jorratze aldera, zer egin asmo duzu edo, Jaurlaritzatik eta Gobernutik? Bueno, nik uste dut daukagula erronka handia, eta erronka handia da euskararen erabilera, ezta? Eta diagnosia nahiko partekatua da gure herrian, erabilaren aldeko apustu berri bat egin behar dugula, baina hau ez da Jaurlaritzaren gaia bakarrik. Bai, noski, Jaurlaritzak baduela ardura eta ardura erraldoia dela Jaurlaritzarena, baina gure historiare errepasatzen baldin badugu, hor daude beste hainbat eragile. Euskalgintzan, ibili direnak eta dabilenak, egon dira eskolak eta ikastolak, egon dira komunikabideak, egon dira hainbat pertsona, eta egon da baita ere, euskaradun ez ziren eta ez diren pertsona askoren babesa eta parte hartzea euskararen aldeko apustu horretan. Bestetik, erabilera sustatzeko gizarte baldintzak oso importanteak dira, eta nola ez, bakoitzak daukagun nahia, gogua, euskaradun gero eta gehiago eukitzeko gure herrian, ezta?
Jauzia gara, ekimena jarri duzu abian, zer lotura du orain arte esan duzun guzti horrekin? Bueno, da, azteko prozesu bat, elkarlanean bide bat jorratzeko urrengo 2 urte hauetan. Momentu honetan diagnostikoan esango nuke adostasuna handia dagoela, nolabait meseta batera aldu dala, euskeraren joera erabiltzekoa eta ezagutzekoa, eta danok gaudela oso kezkatuta nola eman bultzada berri bat, erronka berri honi, ezta? Nik uste dut hori guztia kontutan izanik Jaurlaritza egiten duela aportazio bat, ekarpen bat, eta hori da jauzia gara. Da prozesu bat, nun hainbat ereagilekin egin dugu eta egin nahi dugu, lankidetzan ez bakarrik diagnostikoa, baizik eta ekimenetan asmatzea. Eta horrek eskatzen du soziolinguistikan ezagutza aurreratuago bat, arriskatzea tresna eta modu ezberdinekin, horrek eskatzen du adostasunak nolabait lantzea, horrek eskatzen du determinazioa politiketan eta sedukzioa, euskaradun ez direnak ere euskarara erakartzeko. Nik uste dut jauzia gara dela beste aldatetik gonbite bat, ez da politika publiko berria, hizkuntza politikak badaude eta jorratu behar dira eta bultzatu behar dira, baina da asko esparru zabalago bat. Azken bola honetan ordea, hizkuntza politika auzitan jarri duten hainbat epai izan dira. Hobetu liteke hizkuntzaren lege babesa edo nola ikusten duzu egoera? Gu oso kezkatuta gaude, ikusten ari garen epaitegi batzuetatik jasotzen ditugun horrelako sententziekin, noski, eta nik uste dut irmoki erantzun behartzaiela eta hortan gabiltza. Nik ez dut diskutatuko nire ustez badaudela epaile batzuk, aurre iritzi ideologiko batzuetatik horrelako sententziak lantzen dituztenak, eta hori ezin da alde batera utzi. Baina momentu honetan legebiltzarrean, Eusko Legebiltzarrean badaude 2 proposamen, 2 lege proposamen funtzio publikaren legea sendotzeko, babesteko eta euskararen erabilpena bermatzeko, baina hala eta guztiz ere beste jauzi bat politikoa beharko genukela, nik uste dut estatus politiko berriaren baitan euskararen inguruan gertatzen ari diren guzti horiek ekiditeko bide berri bat. Hori esana, batzuetan esango nuke gehiegi obsesionatzen garela funtzio publikoan gertatzen diren gauzekin. Baina nik uste dut gure kezka nagusia egon behar dela kalean, egon behar dela eskoletan, egon behar dela lan eremuetan. Zergaitik gure umeek ikastola batera junda eta gurasoak euskaldunak eduki, patioan erderaz hitz egiten dute. Hor ez dago legearen arazorik. Zergaitik hainbat enpresetan euskaldun edo euskaradun garenon artean ez dugu euskeraz hitz egiten. Nola seduzitu Euskadira etortzen ari diren etorkin guzti horiek eurek edo euren seme-alabak euskaradun izan daitezen hurrengo urteetan. Nik uste dut hauek direla galdera nagusiak. Arizmendiarretak esaten zuen bezala ez dira gutxi baimenik gabe egin ditzazkegunak. Eta beraz, oraingoan ere, uste dut gure ardura dela hoiek ere sustatzea eta hoiei ere bidea emotea. Lehendakari, azken mezu bat, herritarrentzat? Konfiantza. Herri honek konfiantza auki behar du, naiz eta erronka oso konplexuak eukin. Konfiantza, euskarak baduela etorkizuna eta herri euskaldun bat lortzeko baldintzak emango direla guztiok, gure arduratik, gure ekarpena egiten baldin badugu. Adostasun bat bilatuz. Presente baldin badaukagu, momentu honetan gure herrian euskaradun ez direnak, euskaradunak garenok baino gehiago direla oraindik. Eta horiek, enamoratu behar ditugula nolabait, atxikimendu positiboa eduki dezaten gure hizkuntzarekiko, ezta? Badakit erronka ederra dela, baina konfiantza daukat herri honengan. Mendetan eta mendetan gertatu den bezala gure historian, naiz eta erronka korapilatsuak izan, naiz eta batzuen eta beste menpekotasunpean ibili, euskarak beti aurrera entzuen, egin du eta egingo du nire ustez. Mila esker, zure iritziak gurekin partekatzeagatik. Mila esker zuei. Tarotak 22 arkano nagusi ditu. Eta hauek etorkizuna asmatzeko ahalmena dutela sinesten duenik bada. Runak bikingoek erabiltzen zituzten hizkiak dira.
Igarpenekin konexio zuzena omen dute, eta batzuek gorputzean tatuatzen dituzte. Hondarrak besterik iritsi ez zaizkigun arren, Delfosekoa izan zen antzinako Greziako orakulurik garrantzitsuena. Jainkoi etorkizunaz galdetzeko zuzeneko modua. Kike, etorkizun aurre ikusteko tarota, runak edo orakuloa. Izaro, nik nahiago ornitomantzia. Hau da, etorkizuna gaztien egaldien arabera asmatzea. Aditu altzara edo. Ikusi. Euskarak baldu etorkizunik! Erantzuna gustoko du, baina txoriek erabakiko aldute Euskararen etorkizuna. Ez noski. Txoriek bai alez esan Euskararen etorkizuna batez ere Euskaldunon esku izango da. Eta saioan zehar ikusi dugun bezala, Euskarak bultzada indartsua, jauzia, indarraldia behar ditu erakundeen gizartearen eta Euskaldun guztion aldetik. Hori da, jarrai dezagun bakoitza gure esparrutik Euskararen aldeko aletxoa ipintzen. Eta etorkizunean jasoko ditugu gaur ere indako uztaren etekinak. Datorren urtean gehiago. Bien bitartean ondo izan, eta hobeto bizi!